Final aurrekoetako ligaskaren lehen jardunaldia da. Txartelketa politorri bukaeran distira emateko askorik asmatu dutenik. Bero, hasi da hemen Logroñon partida nagusia. Pascualek ezkerrez eutsi. Xala sartuko da jokoan. Eta ezkerraka da hori, kanpora doa, garbi. Aitor Zubietak penatan utzi du. Oain, hain ditu biru, oitamarre eta laroi euni olako matateko guen. Hasieran. Eraman Xalak. Titin, txokoan, Erki. Bi eta huts. Hor Xalak eraman bai. Baina gero aukerakoa geratu zaio Titini eta Erki engainatuz. Boleaz Xala. Zabaletik atzera. Titini buru gainetik pasatuz. Atzelarien arteko lehia ere ikusteko izango da. Jotzaile bi. Pascualek partida batzuetan ikaragarri jokatu du. Baina izan ditu bizpairu eskasagoak. Bat bereziki Getarian oso kaskarra. Aitor Zubietak berriz. Partida txarrik ez du izan, asko jokatu du orain arte. Orain une erabakigarrian ze maila ematen duen etxarriarrak. Zubieta ongi gozatuz. Hasiera ona matzi horitzen. Bai, fresko. Fresko eta gozatuz. Pascual. Erki Xala. Inigo, Jaso. Pilota galdu duen Ifek. Jaso Zubietak. Titinek txokoan. Eraman Xalak. Pascual. Bederatzi terditik Jaso Zubietak. Ez dute hor elkar behar bezala ulertu. Zubieta. Erki. Nio. Az ezkerka da, Bikain izan dek arro. Zuzen askoa. Dotore. Eta orain eskuinez ere oso atzera. Xala. Hau Biurriek. Gora. Eta Pascuali zeruetara joan zaio. Oso tanto. Xalaren sakea. Jaso Pascuale. Sekoxoa pelota hau, Bai. Estea bote gehiozin. Nekezago mugitzekoa dago, baina eman dio galanta Pascuale. Ikaragarri emazioa, Tanto, ikaragarri eman dio. Kiluntzio, baina hor bostetik behar izan di pelota. Atzelariaren eskuindela benetan ikaragarri izan da. Bostetik, bostetik eta Aitor Zubietak ezkerboleaz eginalak egin ditu, baina baztertu ere egin zaio eta Lauterdian bote, atera dut Titinek. Boleaz erantzun dio Xalak azpiazpiti gainera, ireki Titinek. Kendu ezin, bolea gaiztoa, Biurria, ongi moldatu da If. Palaster, etzen erraza, baina osongi. Zubieta. Erki, azpiazpiti zijoan, ongi moldatu da.
Ezkerpaten. Kora. Oso ongi gozatutako pilota, baina ezker horman goian izan da bai. Iaso, Zubietak, Titin bila. Ez du ezer askorik egin. Xalaren gantxo oso ona. Oso ona. Ederki gurutzatua. Behar zuen alako horren bailen. Neharra izan dago. Horren igande arratsaldean. Dakiguna, ostiral gauean Leitzan izango garela. Leitzako Amazabal pilotalekutik Abel Barriolaren berragerpeneko partida eskainiko izuegu. Gustura eskainiko gainera. Zubietaren eskuinka da. Ez da txarra. Iaso Pascuale. Atzera berriz ere Aitorrek asko gozatzen hasi da. Eraman Iñigok, Xala. Luze, Gindu Xalak. Bole horrez tiro zer balio. Ederki, Pascual. Atzera Xalak. Bizi. Beratzi terditik, azze pilota eraman duen Pascualek. Eraman eta lauter dira. Nola eraman gaina, hau erreboten. Eta hori errebotean egindakotzat apunta liteke. Jauzi eginda jo behar izan. Kontuxe dotore hartu dik eta hor zazpiti pasata indi botea eta errebotea jungo ben hor boti gole saiatu baina ez dik eramatek izan. Xala. Eraman. Atzera. Gozatuta. Tanto izangoek, ez? Eraman egin du Pascualek. Azze pilota atera duen Xala. Atzera Pascualen bila doaz. Errebote ingurutik. Eutxo Iñigok. Hori ere. Errebote ondoraino bertara. Ikaragarri eman dio berriz. Aurrera Titinek eta ateagoen pelota UBA lauste. Nolamatek gehiago jotzei, golpe gehiago zeok. Xalake asko behartzen digatzela eta hor aurretik Zubieta oain di pelotak gobea izan dira aurrekoa baino. Begira. Asko arrotu gabe. Ikaragarri. Arrotu baino, hor zazpiko arrasto nindi gaina botea. Eta errebotea sartuek. Errebotea sartuko guen. Errebotetzat apuntatuta dago. Atzera Titinek, eraman Xalak eta gurutzatu gainera. Deja da eta tanto. Bai gaizto egin duela. Bai gaizto. Bai ikusiko jo, ikusteko izan dek, hemen Xalak. Bai, eraman baino gehiago egin du. Gainera markatu egin du eta Titin zabalera bidean jarri du, baina honek begira zer egin duen. Harrigarri, Begira zer egin duen. Iaso Xalak, Titin txokoan goxo, harrapatu, lehenbizikoan jo bai, baina altxa ezin. Lehen da bizi ezkerra idearekin behartu eta gero goxo jak. Eraman Zubietak. Ongi Titin. Biladoa, txokoan, atzera Xalak, barruan izan da. Garbi. Barruan izan da, Garbi. Beheran joulako pelota horrek. Hemen Ezkerpaten